Gaur egun emakumeen talde gora indue, taken, oain dela 10-12 urte hasi ginean emakumeekin. Egia esan lehen Tolosan ere bazan beste esperientzi bat emakumeen saskioleian ingurun. Garai baten enseñantzak zianak, laskorain ikastola zana, eskolapioak, bere emakume taldeak izan zituen, baina horreten aldi bat izan zen, nolabait take bera oaindikan erdi sortzeko zeon, eta, etzan egon hor baldintzaik ez. Eta, take bertan, oraintxe 10-12 urte hasi ginean eskantaldiakin, eta, gaur egun esan dezakegu, kategori guztitan emakume talde bat gutxinez badeula. Senior mailan, probintzial mailan jokatzen ari dan talde bat daukau, juveniletan beste bi talde ere baditugu, kadetetan ere beste bi talde badira, eta azpitikan neska morda dator. Infantiletan beste 3 talde badira, eta, take eskolan ere asko dian neskak. Geotak joa dijoa, eta, etorkizuna bermauta hola, ematen du. Guretzako orokorrean balorazioa oso baikorra eta ona da. Hasteko alde batetiken, bereizi behar dia pixka bat kirol mailak ez, orduan talde bakoitzak segun ze kirol maila duen, helburu batzuk edo beste batzuk dituzu. Senior mailan pixka bat azken urteotako lana izan da taldea finkatzearena, ez? Pixkana gora jendea iristen dijoa, eta gaur egun esan dezakegu, taldea ja finkatuta dagoela eta etorkizunari begira ere lan politia egin daitekela. Junior mailan adibidez, kirol mailan juveniletan baditu talde bat, ja Final Fourrean sartuta dagona, eta Gipuzkoako txapelketagatik borrokatuko duna. Maiatzak 2 eta 10ean izango dira Final Fourrak, eta ea ze lortzen deun. Bada beste juvenil neska talde bat ere, oso maila politian ari dana, urtebete gaztegoak diranak, eta etorkizuna ere hor dagona, hurrengo urtean zer egin daiteken. Kadete mailan, rendimentu mailan ere talde bat dugu, konpetitzen ari dana, eta pixkana bere maitzak lortzen ari dana. Beraz, helburuak esan bezala, kirol maila altua danen konpetizioari garrantzia ere ematen zaio, baina gure lehenengo balorea ondo pasatzea eta lagun arteko giro ona sortzea da. Entrenamenduak taktikoki bai izan daitezke desberdinak, baina nik gehiago desberdinko nuke, ez da ginola esan, harremana edo tratua, ez? Mutilekin kodigo batzu daude eta konportamentu era batzuk. Emakumeekin konportamentu hauek aldatu egiten dira, emakumeak dira heinean, ez? Ez da ez zailagoa eta ez errezagoa, desberdina besterik ez. Tratua oso irikia da, konfiantza badago, baina tratuan izaera desberdina da esan dezagun. Gizon da emakumeen artean berdintasunaren esparruan gizartean aurrera pausak egin dira, saskibaloi munduan ere egin aldira aurrera pausa hauek. Nik uste saskibaloi mundua pixka bat igual atzerago dator, zentzu honetan. Gu saiatu gera eta beti saiatu izan du gea, aurrera pausak ematen ari dira, klub barruan niretzako nik ez ditut emakumeak edo gizonezkoa ikusten, personak ikusten ditut, eta zentzu horretan nik uste klubaren ikuspuntuare hori dela, ez? Orduan, ez diogu inongo bereizitasunik ematen gizon, nik uste bat gehiago dirala, ez dagoela orain dela 10 urteko historiura, ez? Ze gertatu ziteken, gaur egun bere bidea egin du, emakumeen saskialoiak, eta, garrantzi mailan eta berdintasun osoa dugu nik uste. Saskibaloi munduan emakumeen presentzia nabarmena, taketaldean, zuen nolatan hasi zineten saskibaloian? Lagun batzuk lehenagotikan zebiltzala ibiltzen, eta esan zegoen oso ondo pasatzen zuela, eta guztatik ganez, eta horren kuadrilla oso apuntatu ginen, da beste eskolako kindaitu ginen, eta horaxe hasitzen dena. Zemat urterekin? DBH baten ezakita 14 urtekin edo, oso ginen. Zergatik saskibaloi edo beste kirol bat? Ikuste genulako hien arten oso ondo moldatzen ziala eta oso taldeko kirola aztala eta aurrea. Hola ez nozure bilakaera, hemen klubean sartu zinenetik gaur egun arte? Xeran hasi ginen, pixka gure arten kuadrilakok eta gutxinak hasi ginen beste eskolakokin da erlazionatzen eta beste taldekin eta ere baita erlazioa aukitzen eta baina aurrea. Tengo moraldia borobila ezaten ari da, nola doa? Esan bigarren bueltan dena irabazi deu, eta oso poztu gaude, eta bain klasifikatu gara Final Fourreako, eta urten uste dugu aukera bauzkaula, zatatzean. Azaldu guztu, nola den hasi zinen saskibaloian, takeen noiz hasi zinen? Hasi nintzen 12 urtekin, animatu ginen eta lagun bat, esan genuen, saskibaloia beti da ni gustatu zaigu, eta animatu ginen, eta hoxe, gehiengoa, aitak ere bai animatu ziten, hori bai esan beharra dago, baina gehiena lagun artean ibiltzeko tala. Horretik saskibaloi ere ez beste kirol bat? Ez dakit, nik gutxinez beti izan aizaltua eta beti destakatu bezala indet, eta txikitatik ibili naiz, eta
beti gustatu zaiten kirola izan da, eta hoxe, así que... Nolako bilakera izan duzu, noiz hasi zinen ze taldean ibili zara? Hasi nintzen eskola kirolan, eta gerotaken hasi nintzanen, poliki-poliki talde txikiki, hasi ginen talde handi bat, baina gero poliki-poliki indeu gure taldea dana, orain arte, eta oso gustoa, egia esan, eta azkenez saskibaloia, talde bezala elkartu inga gehiago eta oso gustoa nabil. Berdintasunaren bidean, emakumeen saskibaloiak, gizon saskibaloia, berdinak aldira, ezberdinak dira oraindik. Nik uste guandikan bere ezberdintasuna bauzkala, baina nik uste berdintasun bideen gaudela ere. Gerozta neska gehiago dabiltza, taken, tak eskolan neska gehiago daude eta hola, así que nik uste berdintasunen bideen gaudela. Zuen emaitzak onak izaten ari dira, horrek ere balioko du jende animatzeko, zuen motibatzeko. Hoi da, Final Four haukau aurten, eta bertzen jutea, baina nik uste oso emaitza honak eukitzen nahi ala, así que oire bai jendea animatzeko balioko. Azalde guztu saskibaloi munduan noiz hasi zinen, nola hasi zinen, zergatik hasi zinen? Lehenengo eson hasi nintzen ementaken, ja aurretik eskola kirolen saskibaloien daula ibiltzea ginen, baina nahazta genitune bai futbola eskubaloia orduan ja nahiko serio DBH baten hasi ginen hemen, eta ja 6. urtea damazkitenak saskibaloien, da beti talde berdinak egon geha eta oso guztua. Nola ikusten ez emakumeen saskibaloia, nolako osasuna du? Nire ustez, guantxe oso ondo dago. Hasieran gu hasi ginen bakarrik neska talde bat geneukan referente bezala, eta azken finean horrek bai iteu ez, ikustea neska txikik bai apuntatzen jute jala, gerozta talde gehiago daudela neskatatik, eta nahi horrek asko pozteit, ze azkenen gu bai baien referente bihurtzen nahi geha, eta ikustea bultzatzen nahi gehala neskan saskibaloia eta hola benetan pozkarra eritzek. Final Fourra erako ze helburu ze asmo ze amets? Amets ez dela irabaztea esango nuke ez, lehenko urtean gehatu ginen finalen, galduen genula azkenen, eta aurten helburu bezala irabaztea jarri deu, baina lehenengo bakigula nahi bar deula, aurretik semifinala haukau lehenengo, eta entramendutan landuta pixkat espero deu semifinala pasatzea, eta gero ja finalen aldeon guztia egin da Kopa Tolosa ekartzea. Ekainako 24